kaskarinak guztiak, gabon denoi. Ungariako kaldereroak berriro hemen gaude urtero bezala inauterien iragarle. Egia esaten badizuegu, aurtengo etorrera estresante xamarra izan da. Gu gentozen gurdira 5 gida turistiko eta 6 influencer gerturatu zaizkigu argazkiak egitera. Sisters and the Pinchos eta Bugs Spanish Cheesecake iragartzeko. Bueno, cheesecake gaztatar da. Deseroso xamarra izan da, baina zorionez onik iritsi gera. Azken urteotan, eta gure azken bisitatan, ikusten ari gera Donostia aldatzen ari dela, eta dena ez dugu uste onerako denik. Jakin ezazue, gure arbasoek erakutsi zigutela Donostia oso berezia zela haientzat. Sena berezia dutelako donostiarrek. Horregatik esan nahi dizuegu, zuen euskal erreferente kulturalei eta zuen jai eta ohiturei gogor eusteko. Utzi Instagrameko donostiarrismo hutsala eta donostiartasuna berreskuratu ezazue. Aspalditik gatoz urtero zuen irira, eta beti izan gara ongi etorriak zuenean. Gure arbasoak txiroak ziren, baina etortzen zirenean beti ondo hartuak izaten ziren donostiarren partetik. Eta jateko eta edateko nahikoa jasotzen zuten. Jakin dugu, aurten beharrean dauden pertsonei voluntarioak kalean ematen dizkieten afariak ematea debekatu egin dutela egia auzoan. Soilik gauza bat esan nahi dizuegu. Bermatu dezagula xamurtasuna, elkartasunak hobeagoak egingo gaitu eta. Eta nola ez? Aurten, gure txapa bereizgarrietan azaltzen dugun bezala, gure maitasunik handiena eta gure babesa azaldu nahi diegu gure anaia arreba palestinarrei. Genozidorik ez Palestinan! Eta laburrak izan behar dugula esan digutenez, urteko errepaso azkarra egingo dugu. Eta zenbait gai aukeratu ditugu. Ilunbe berria. Badirudi atzeratu egingo dela. Metroa bertaraino egin nahi dute, baina hondarra eta ura aurkitu hemen dituzte lurrazpian. Bretxa. Pentsa ezina bada ere, bretxako lanetan arresi baten aztarnak aurkiztu dituzte eta lanak atzeratu egingo dira. Isuri gutxiko eremua, udaleko teknikariek oraindik ez dakite ze pegatina eraman behar dute gure astoek. Arrauna, bikain, Kontxan lehenengo eta bigarren, nesketan, eta muteletan 3. bikain. Baina, oraitu ezazue, elkarrekin indartsuagoa zaretela, elkartu zaitezte. Eta erreala oso ondo. Aurten Sevillara berriro. Aupa Imanol! Eta ez dugu agurtu nahi, gure anaia arreba batzuei omenaldia berezia egin gabe. Aurten, Amara Berriko kaldereroen konpartsak 25 urte bete ditu. Guk Partezarreko omenaldi goxo egin nahi diegu, horregatik gonbidatu ditugu gurekin parte hartzera. Mesedez, igo daitezela eszenatokira
Amaraberriko konpartsako zuzendaria eta erreginak. Zorionak Amaraberriko kaldereroak. Besterik gabe, gure musika entzuteko iritsi da. Garaia iritsi da, Ibonen garaia iritsi da, gure maisuaren garaia iritsi da. Eta gure kantak eskainiko dizkizuegu urtero bezala bihotz-bihotzez. Ondo kantatu kalderero, ondo jo, gozatu eta gozatu. Asko maite zaituztegu Donostia. Gora